Bueno, egunon, nire izena Xabier da, eta pizkat mailinguru honetan moderadore papera dugu dut, eta pizkat horren hasieran azalduko dizuet zin izango dut pizkat egingo dugun dinamika. Lehenik eta bain, badakizuez, aurretik ere egin duzue tutoretza auto bat horren inguruan, proiektu bat ari gara martxan jartzen, generorik gabeko lanbideak zera diogu. Eta ideia da, zuekin ez, debeatzen zaudeten ikasleekin, batxeroan zaudeten ikasleekin, ez nola, hemendik aurrera hasi beharko zaten erabakiak hartzen, zuen etorkizun profesionalerako, zer ikasi, zer ez, nondik jo, pizkat irekitzea aukera guztiak, ez? Errealitatea da, eta hori egibiden ikusten dugu ere, oraindik mantentzen direla estereotipo asko, lotzen dituena, generoak lanbide ezberdinekin. Eta oraindik dauzkagu gure gizartean, lanbide batzu nolabait gizonezkoenak direnak, industrian eta arlo teknologikoan eta bat, eta beste batzuk ulertzen direna emakumezkoenak direnak edo emakumeentzat zaintza arloan, edo osasungintzan, edo zerbitzu arloan, eta nolabait ere, gustatuko litzaiguke hori apurtzea, batez ere zuei ematen informazio guztia eta aukera guztiak, eta zuek gero zuen ikuspegitik eta libreki hartu behar dituzuen erabakiak hartzeko. Hori da ideia. Eta horretarako, pasaren astean, duela aste pare bat, zuen klasean, tutoretza orduan, egin zenuten horrelako saio bat, gure gizarte integrazioko zikloko ikasle batzuekin, eta dinamika batzuen bitartez, baina hori buruz hasi zineten pizkat hausnartzen eta hitz egiten eta pentsatzen, eta hori eta gero, ideia da, gaur hemen mailinguru bat egitea. Eta horretarako, eseriko naiz, ekarri ditugu 6 pertsona, ona, beraien esperientzia eta beraien ikuspuntua ikusteko, eta lehenik eta eskertu nahi diet etortzea, batzu lanean daude, lanetik etorriko izan dute, beste batzu hemen ikasten, irakasleak, eskerrak eman gurekin hemen egingo dugun ordu terdi honetan etortzeagatik, ez? Oso azkarri esango zizuen beraien izena, izako katzeko, baina gero eskatuko dizuet bakoitzari oso laburki aurkezpen txiki bat egiteko. Zuen kasua, zein ikasi zenuten, edo zer izaneten ikasten, zein izaten bizkazuen bidea, gaur egun egiten duzuen, eta abisatzen dizuen, pizkat ideia dela justo, menipiko ditugu emakumeen, nolabait, industria nolora zuzendu direna, ikasketetan edo beraien lanbideetan, eta 3 gizonezko emakumea gehiengoa den grupuetan daudenak, ez? Beraien kontatuko dute pizkat hobeto beraien esperientza. Aurkezpen hori eta gero, hasiko gara solasaldiarekin, ez? Ni galdera batzuk egingo ditut, baina, zuek ere, lasai, zuen artean, moztu, hitz egin, ideia da, guztion artean, ahalik eta ikuspegi zabalena egitea. Bestalde, eta gustatuko litzaiguke, batez ere, zuen parte hartzea ere, ez? Beraien hemen, beraien ikuspuntua emango dute, baina nik uste dut oso interesgarria dela, edozein momentutan, bukaeran ere utziko dugu tarte bat horretarako, baina edozein momentutan, galderari badago, esku altzatzeko, eta nik mikrofono inalambrikoa daukadan, lasai asko egin galdera bat. Jessikarentzat, Leinoarentzat, nik uste dut guztion artean parte hartzen badugu eta galdera badago eta horrela, azkenean aberasgarriagoa izango dela, interesgarriagoa guztiontzat. Pizkat hori da planteamendua, eta batez ere lehen esan dizuen, pizkat apurtzea gizartean dauzkagun estereotikoak eta aukera guztiak maigainean jartzen. Printzipioz, ideia da saioa euskaraz egitea, denaren oso momentutan, eta batez ere egin daudenak, urduri ez egoteko, norbait erosoagoa sentitzen bada ere, bere erantzuna gaztelean ez ematen, baina arazorik gabe.
ulertzen dugu euskaraz eta gaztelaniaz, egin dezakegu elebiduna modu natural batean edo izan ikusten duzu moduan, bale? Bueno, aurkezpena egin da, pixat esatuko dizuena da, aurkezpen txiki bat, kokatzeko, batez ere beraiek, zein izan den zuen ibilbidea, bale? Igual, hortik hasita, zigor, Bueno, nire izaten zigor da, eta nire bilbidea, nire izatezukan bateko naiz, eta bere gunean, batxillergoa egin duen, eta, espero zenanik egitea zen, enpresarako mundua sartzea, zona nintzen, eta industrialdeko zonalde bada, eta orduan enpresarian ez egitea nintzen. Nire kasua nik ez nuen nahi bide hori hartzia, karrera utzin dut, eta irudikortzo benean, perukeria eta estetika sartu nintzen. Eta, egin ditute gol mailako ziklobiak, perukero bezala egin dut lan, estetika bezala gutxiago, eta gero, atzerrian ere gonez bizitzen, 7 urte, inglesa ikasi baita, eta gero, batian bizkarreko lesioak izan dut, eta, erabaki nuen irakaskuntza sartzea, eta, azken urteetan irakaskuntzan egon naiz, nire esparrua, perukeria eta estetikako irakasle bezala, eta gero batzuetan enpresan ere lanean. Eta, izan da pixka nire ibilbidea. Egunon, Mirando naiz. Bakizuelen irakaskuntza pixkat ezberdin zegoela antolatuta, ui egin nuen eta horren ondoren unibertsitatera joan nintzen ingeniaritza elektronikoa ikastera. Horren ondoren egin nuen errealitate birtualaren inguruan programatzaile bezala, eta gero horren dela enpresa automatizazio eta teknologiko arloan, eta orain egiten irakasle, automatizazio eta robotika industrial arloan. Egun ondan hori nire izena miren da, Otxandeotik nator eta 21 urte dekodaz. Nik fabrikazio bidezko diseinua ikasle bat, eta urte terdi egonaz, SIB programan ondorioz urte terdi egonaz ikaste, baina lanien, industria enpresa baten eta hori berriro nago MFS Obreron ikaste. Nire izena Jessica da, nik 16 urtekin ikasketak utzi nituen, eta beti da nik merkatal sektorean lan egin nuen. 22 urtekin lantegi batera sartu nintzen eta 2 modulo atera ditut ondoren. Bat mekanizazioa eta beste bat mantenimenduzkoa. Gaur egun nire arloko arduraduna da naiz, eta 50 pertsona dauzkat nire ekipoan, urdin nago. Eta hori. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Mila esker parte hartzeagatik saio hauetan, nire nauzue, eta nire ibilbidean beti emakumeak printzipio lan egin behar duten pertsonaldean arloetan egon naiz, bintzat beti emakumeetan sekulatuta ibilbide profesionalean. Batxillerra egin duen, letren batxillerra, eta horretzen naiz, baginela 3 mutil eta 18 emakume klasean, gero psikologia egin duen, eta bertan baginen, ez da, 10 mutil, eta 90 emakumezko klasean, gero voluntariotza piloa egin ditut, horretzen dut abidez, lehenengo voluntariotza taldean, baginela, ez da, 5 mutil eta 95 emakume dola zerbait, hainbat lan izan ditut zaintza eremuetan, interazio zela egin duen ere bai, eta bertan, esaten ezen bezala, baginen 8 mutil eta 16 neska, eta orain banaiz, hemengo irakaslea, Departamento de Servicios Socioculturales de la Comunidad, ez dakit euskeraz esaten, eta bertan bagara irakasle bat mutila, ni eta 5 irakasle emakumezkoak direnaz. Beraz, ibilbidea egingo duzue. Ni Josu naiz, ikaslea, eta zorionez, nik uste dut aldatu dela, nire klasean gutxi gora bera erdi bana gara emakumeak eta gizonak, eta irakasleak ia denak emakumeak dira, baina aldatzea goaz.
Eta hori, nik ez dutuko ikastea lehena, eta baina hori. Klaseak oso praktikoak dira, eta hori azken batean dena egiten dute zu ondo egoteko klasean, eta nik ez nahi zegoen diskonforme klasean egin, orduan txapo galiatzen. Bueno, hori pizkat aurkezpenak, bale? Pasatuko mikrofonoa. Bueno, eta behin ja, kokatu garela, bakoitza zein bide egin duen, igual sartuko gara galdera batzuk egiten, dena den gogoratu izan dudan, edo zein momentutan, galderari baduzue, edo zerbait komentatu nahi baduzue, altxatu eskua, eta ideia da ere zuen planteatzen. Bueno, igual hasiko gara ikasketak aukeratzeko momentu horrekin, pizkat zuek ere hor egongo zaietelako duela urte batzuetan, edo bere araia erabaki batzuk hartzeko. Orduan, gustatuko litzateke jakitea zenbait gauza, horren inguruan. Adibidez, igual hasiko gara orain ikasten zaudeten daukin, zergaitik erabaki zenuten, adibidez zure kasuan diren, fabrikazio mekaniko arloko ikasketa bat, zergaitik erabaki zenuen hori egitea, gustoko zenuenez, erabaki behartu zenuenean, zure inguruan zenolako iritziak egon ziren, zure lagunen artean, zure familian, norbait zerbait esan zizun, bizka kontatzea zure kasua erabaki hori hartzeko momentu. Bueno, nik ikasi nuen batxillerua Durangon teknologikoa, eta beraz, hizkuntzak ez zitzaidan gustatzen, beraz, fizika eta kimika hartu nuen, teknologiare, eta diseinu. Eta konturatu nintzen, diseinua zala nire asignaturarik gustukoena. Eta kasualidadez, nire neba, zegoen ikasten goi mailako ziklo hori. Eta nik ikusten, ni batxillerren, bigarren batxillerra da pizka gogorra, eta hori ikasten eta lanean, eta nire neba zegoen superposik, hori goi mailako ziklo hori ikasten. Eta ematen zean, enbidion, ze beti zegoen piezak diseinatzen, edo planoak egiten, fizikako areketak egiten, eta ematen zean kriston enbidion. Orduan, bukatu nuen batxillerra, ataren nota hona selektiitatean, eta neuzkan bi aukera, edo karrera bat ikasi, ingeniaritza, edo goi mailako ziklo. Eta ez neukan ez oso argi, zein ingeniaritza gustatuko zitzaidan gehien, erabaki nuen goi mailako ziklo. Eta, etxean egia esan, nire neba zegoen ikasten, ez zidaten erabakia onartu zuten eta ez zidaten ez esan. Baina gogoratzen dut, honintzela ikitez amamaren etxera, eta esan ziala ikite, baina zu makina baten aurrean, oza, como estado de shock, zu zer zago zu makina baten zikin dute, como que no le traba la mente. Baina, bueno, azkenerako superposik dana, azkenean nire ikite lagunduko txu zu etorri, ni lagunduko txu. Ze bera betiatik ibilida makinen artean, así que nik egia esan oso esperientzia hona izan. Eta nire kuadriako neska dana, kuntzien unibertsitatera, batak ikasi du zuzenbidea, beste batek filologia, oza, emakumezkoen karrera. Eta zegoen mutil bat, nire momentu berdinean ikasi zuela nire gradu berdina. Orduan, neska batek esan zidan. Baina, zuzio zaude goi mailako ziklo hori ikasi nahi duzula? Zergatik ez? Argi daukat eta Bale, hor garrantzitsua iruditu zaitez, zure nebaren eredu hori edo, batzutan garrantzitsua dela, inguruan entzera adibide bat, referente bat, zure familiaren barruan eta esan duzu, horrein arraroa ez iruditzeko. Zure kasuan Josu, erabeniko dugu. Hori kontatu
gustatu pizkat ere zure kasuan, zure inguruan, gizarte integrazioa aukeratzea sortu zuen nolabaiteko eztabaidaren bat, edo zure familia, lagunen artean, zure laguna zer daude ikasten. Orduan... Bai, hasiko naiz. Ni esan dudanez ez dut gogoko ikastea, orduan nik DBH-a bukatu nuen, eta zen nuen, ez dut egingo ziklo bat, hori renegakoa, ez, batxillergoa, con cojones. Joan nintzen batxillergora, eta lehenengo kurtsoa, bueno, baina bigarrenean, zer hemen, eta utzi nuen, eta egon nintzen, denbora bat, nik buruan bueltak ematen, zer egingo dut. Lehenengo hezkuntza guztiak kendu nuen, eta orduan nengoen, ordain zer. Nik zer dut guztuko, lagunekin egotea, jolastea, monitorea. Orduan nik monitore kurtsoa egin nuen, eta monitore praktikak egin ondoren, galdetu nion lagun bati, honekin zer ikasean dut. Eta esan zidan, integrazio soziala edo deporte, edo profesor de gimnasia, ez dakit. Eta nire, profesor de gimnasia, baina baja bat hartzen badut, integrazio. Azkenean, interesez edo, baina orain ikusita, oso goko eta oso posik nago azken batean, materia dago, baina nik nahi dudana da ikustea nola dagoen azken batean gizartea. Eta oso posik nago, Zure lagunak, esan zenienean, normala ikutu zitzaien, edo argindura zegoen, zure lagunak zer daude ikasten. Mirenek esan dit, bere lagunak neska direnak ez daude zuzenbidea egiten, edo osasungintza, edo zure kasuan, zure lagunen artean. Nire lagunek azken batean ez daude, hori estereotipo horiek ez dakate. Batzuk dira mekanikoak, beste batzuk dira ia pandegi batean lan egiten dute, beste batzuk aurrezkuntza unibertsitatean, beste batzuk psikologia, beste batzuk politika, azken batean nire lagunak oso irekiak dira. Azken batean... Zure madrian ja debate hau... azken batean handituta dago. Adibide politu. Bueno, orain, duela urte bat ikasik izan dutenei, astu hau eskutu duzuen, baina, zigo horrek preguntatu, ez? Zu hasi zinela alde batetik eta gero erabaki zen dut guztiz aldatzen, ez? Hori nola bizi izan zen zure ingurua, familia, nola izan zen? Hori esan dira kasuan emakumeen lana edo emakumeen zerbitzutako lanak izatea baino, gehiago izan zen impactua unibertsitatea utzi eta lanbide heziketa egitea. Gaur egun ere organizatu dugu pixkaria lanbidea egiten ibiltzen parean, baina nik ikasi nuen baino 25 urte, lanbide heziketak zeukan oso txarto egin. Esunak izatarako balio, printzipioz, horrela zekoan, eta zu ikasleuna bazinen, unibertsitatea joan bazinen. Eta orduan, santu egitezke unibertsitatea nahi, aukeran bizkat, bai guraso, bai irakaslean, bai inguruko enpresa gaitik karrera bat, eta frakaso bat izan zen, ni gainera ikasle ona nintzen, baina gainezka egin du, eta gero urteetan kostatu zitzaidan berriz ere inguru batean horrean jartzea, eta lanbide heziketan, irudi pertsonera sartzea, gustoko duela uste nuen, nekin oso ondo, baina proba egingo dut, eta bide guztia izan da, azkenean bai izateziaten irakasleak ez da ikastola. Baso irakasle honek izango zineke, eta gero 20 urte beranduago, bapatian irakasle naiz, baina nire esparruan, eta nik adibidez emakumeen lanbidea esatearekin, ez nuen ezer era normala, txien gehiago izan zen, familiaretik karrera utzi, eta bai. Vale.
Jessica eta Ainhoa, igual Jessica, zura kasuan esan duzu ez, ikasiketak zituen, hasi zinen lanean, eta lanean hasita gero, hasi zinen bi ziklo industrial horiek egiten. Zein izan zen arrazoia? Erabakitzeko jarri behar dut ikasten eta gainera, arlo industrialean. Nik ikasketak utzi ondoren, nik ikasketak utzi egin dituen, bu begin nuen aurten eta ez zitzaidan gustatzen. Orduan utzi egin nuen, dendetan lan egin nuen eta lantegian sartu ondoren, hor jakin nuen gustokoa nuena. Eta orduan, erabaki nuen ateratzea. Agarra izan zen, hasieran, zeren klaseko neska bakarra da nintzen, eta, hasieran gogorra. Hori nola bizina? Bakarra izatea? Lehenengo gunean oso gaizki pasatu nuen. Lotxa, hemen nago ez dakit hau nire tokia den, ala ez, baina, saiatu eta gustukoa baduzu, zaitu, horrek jarraitu. Eta gero, hobetu zen hori, sentsazio hori ez, hasieran? Bai, klaseko guztiekin oso ondo, eta gero mantenimendua egin nuenean lau neska ginen klasean, orduan, hobetu. Gaur, esperientza horretan ez, esan duzu, hasieran pizka gogorra, momenturen batean zenitu zinen, diskriminatuta izaren, baina zure ikasketetan emakumeak izateagatik ezberdina edo modu ezberdin batean tratatuta edo... Ez. Oso guztiarako hori... Hasieran, pizkaldotza eta, deskolokatuta ez, agian hau ez da nire tokia, baina gero ez, oso ondo. Gero entzimo dugu enpresa zinean eta horrek ere zezu posibulatzen. Baina ikasketekin jarraituz, Ainhoa, zure kasuan ere zegoatzen dut ingenieritzan eskola gutxi, zitela, gero ere enpresa munduan ere horrela izan da. Zure kasuan nola izan duzu hori, nolabait ere sentitu izan duzu, berak esan duen sentsazio hori, egoera konkreturen bat kontatu alde duzuna? Jessica esan duen moduan, gelan beti izan gara neska gutxi, lehen urtean hiru ginen, baina gero bigarren urterakoian neska bakarra nintzen, emakume bakarra nintzen, eta lotxa hori ere sentitu izan dut, ezta? Eta gauza asko taldeka eta egin behar direnean, gizonezkoak inertziagatik edo bere elkarrekin jartzen ziren, ez? Eta zuentzen zinen pixka antola, ez? Baina, beti, zegoen gizonezko oso bajo bat, beti nirekin jartzen zena, eta, orain gaur egun oso lagunak gara. Hori ez itzen du pixka bat, ikasketa garaiaz, igual, komentatu algo ere, pero la mundua, ematen diren egoera. Orduan, zugatzot gauza bera betatzen dela, orain ere, zuen lagunduan, industrian, emakumezkoa zaretena, gizonezko ez inguratuta zaudete, eta beste, hori nola bizitzen duzu. Eta zigorren kasuan nola bizitzen duzu, modu natural batean, horrek suporatu dizuen nolabaiteko arazioen bai, o incluso positiboa da, edo nola bizi duzu. Nire kasuan egia esan ondo. Azkenian neskan artean gizon bat hori egotea, oso harrera hona izan dut, eta bezeroekin lan egiterako orduan ere, batzuetan badago matxismo punto bat emakumeen partez. Daukatela erreferentzi bat, pertsonalean beste gauza batzuetan bezala, gizonak hobeago garela edo, eta orduan egia esan beti oso ondo tratatu izan da, ez dut izan inoiz arazorik. Ez dut izan, eta nik ere eskakin egoteko ondo, eta elkarrekin lan egiteko ondo. Daniren kasuan, lehen ja esan digula, beti egon dela bere bizitzaren arlo guztietan emakumeekin eta emakumez inguratuta, hori nola bizi izan.
Behintzat arlo profesionalen inungo arazorik gabe. Baina, adibidez, Josu jaten zuen kontrako aldea, justo nik daukat lagunekin. Gehiago gertatzen da, kanpoan bazdakit, aitonamonak esaten dutena, lagunak bazdakit. Kesi letrero, kesi paquete vas a Perú a limpiar culos, eta horrelako gauzak relacionado con chistes, un poco desagradables. Baina bintzat lan arloan bertan, ez dut inoiz inongo arazorik izan. Aitonamonak aldetik, esatea daukazu horrelako lan bat, zola zikin hona ikasketetan, horregatik agian nik uste erronka edo gorroka badela zure etxeko inguru giroarekin arlo profesionalean baino. Bi gizonezkoen kasuan ez duzu horrela zailtasun berezirik izan, Dumetetan lanean zaudeten bien emakumezkoen artean, ezberdina da egoera, igual zuek zailagoa daukazu ere emakume izateagatik? Nire kasuan ez. Nire kasuan ondo lana egiten dugu elkarrik eta inoiz ez dut inolako arazorik izan. Inoiz. Gira, zu komentatu duzu ez, zura aurkezpenan duzunean, momentuetan, zauden enpresan ez, bekan, bazaudera gainera, pertsona talde bat zuzen. Bai. Eta esan zu, pero gutxi gora bera. Pertsona inguru eta sorprezen dut gehienak izan da. Eta hori nola dara mate, beti izan da erreza, eran igual arrara egiten zaie. Beti izan da erreza ziren lehenago nire kideak izan ziren, nik beraiekin elkarrekin egiten nuen lan. Orain, bere nagusia naiz, eta laguna gara, inoiz ez dut beraiekin ere inolako arazorik izan. Nik nire kasua, zuen enpresan hori oso dukua da, emakume asko zarete, ohikoa da emakumeak ere horrelako talde bidaintza postuetan egitea. Nire fabrikako lehenengo emakume arduraduna naiz, nire kasuan. Neska emakumeak daude, baina makinetan adibidez bakarrik 4-5 kontatuta, bakarrik. Hori normala da ez, azkenean ikasketak ez baituzte egiten, ez eta hori zuri gustatu zuen pesan ere aldatzen ari dela. Bai, aldatzen ari da. Gaur egun, neska gehiago sartzen ari dira, eta neska bat gehienak ikasketak dituzte. Mekanizazioa edo diseinua edo hainbat gauza bai. Ainhoaren kasuan, zuk esan duzu lehen ezagutu zula enpresa industrialen munduan, Onron, eta beste enpresaren bat, eta irakaskuntza mundua ere. Irakaskuntza nire da emakumezkoen presentzia nire batera. Nabaritu ezberdintasunik enpresa industrialen munduan eta irakaskuntza mundu horren artean, zuk nabaritu zuen nolabaiteko egoera berezaren bat emakume izateagatik lanean egozatetan. Niretzat, irakaskuntza munduan ez da nabarmena ezberdintasuna. Egia esan, ez dakit emakumezko gehiago gaudelako, ez dakit. Baina industria munduan, batez ere gazteagoak eta ginenean, lanetik kanpoko harremanak egiten dituzu lankidekin ere ez. Eta orduan, emakumezkoa izan da eta bakarra, harreman horiek beraien gizonezkoen arteko harremanak eta nirekin zuzkatenak oso ezberdinak dira. Azkenean lotura hori edo ez daukazu, beraiekin lanetik kanpokoa edo ez. Eta gero bezeroekin eta batzutan emakume batek telefonoa hartzea eta zalantza bat edo bali daukate zuk erantzutea, izan izanen didate, pásame con alguien que sepa. Horrelakoak hori ingeniaritza bat ikasita gero, horrelako estereotipoak oraindik mantentzen dira askotan, teknikoa, gizonezkoa. Miren, zure kasuan esan duzu, ziklo hori langizik eta dualaren bitartez egin zenuela, eta beraz, ulertzen dut urte bat, edo, zinen enpresa batean
lanean. Zein izan zen zure esperientzia? Bat dut ere gehienak izenezkoak izango zirela, nola bizitza zen? Bai, gu geunden ofizina teknikoan geunden 2 neska eta 6 bat gizon. Eta ni sartu nintzenean ja kontratu, mugagabeko kontratu batekin. Ni nengoen fabrika baten egiten genuen lan, eta ni nengoen goizero pasatzen nintzen, begiratzen ea makinan zeuden langileak euren lana ondo egiten zuten ala ez. Eta gogoratzen naiz, egun baten, apurtu zala makina bat, eta guk goemaiako zikloan ikasi genuen mantenimentu pizkat, ez asko, baina pizkat bai. Eta apurtu zala makina bat, eta sartu nintzen makinaren azpian, begiratzera, ea zegoen ondo edo ez. Eta ja, kuskuseatzen pizkat ikasteko. Eta esatzean langileak, no, tú ahí no. Zergatik ez. No, pero está todo sucio eta... O sea, está todo sucio, te vas a manchar. Ya, ¿y? O sea, tengo guantes, tengo ropa, no, me da igual. Eta hori izan zen, baina bestela oso, ez dut inoiz izan. Vale. Pizkat aurrera egin ez, askotan lanbidetaz eta hitz egiten dugunean, eta nola emakumezkoak eta gizonezkoak egotenaren lanbidetan, hitz egiten den, komentatzen den asunto bat da ez, lana eta familia konziliatzeko behar hori, nola egin dezakegun hori ez. Eta hori igual, botatzen dut aldera, igual ere generoarekin zerikusia eduki dezakez. Segun ze lanbidetan gauden, edo... Hori zen nolabait planteatu nahi nuen galdera bat, eta igual direkia, erantzuteko. Adibidez, askotan gehiago emakumezkoen kasuan, uste duzuen zailtasun gehiago dagoela konziliazio hori egiteko, segun ze lanbidetan dagoen, segun ze enpresa motan, segun ze hori baloratu izan zuen aukerak egiterakoan, zuk adibidez esperientzia daukazu ez, denda batean, industria enpresa batean, adibidez dendetan, ordutegia oso txarra zen. Eta, lantegian, ordutegia duzu, eta, kontziliazio hori eduki izan dezakezu. Nire kasuan, nik ama naiz, nire semea 18 urte dago. Hemen egon gazen, ez dago ez. Eta, nik laguntza asko izan dut nire amaren partez eta nire senarraren partez nik ikasketak egiteko. Nik lana egiten nuen eta gero gauean ikasketak egitera. 7 urte gutxi gara bera eman nintzen horrela. Ondo eramanen nuen, fabrikan lagundu bizidaten ere bai, ordutegiekin, eta nik ondo eraman nuen. Besteok, ez dakit, zigor zure kasuan egon zerela irakaskuntzan, enpresa pribatuan. Enpresa pribatuan, eduki estetika alako zentutan eta pizkan zerbitzetan da bezala, oso dut egitxarrak, eta konziliaziorik gaizki, eta gaina konbenio ere oso txarra da, eta nik neuk ez dute zegoen hoberik izan, baina izan ditu lankidea, izan direnak, eta gaizki eta estresan diakin hori pizkate hori dana batera eramateko, eta zerbitzuetan ni egon izan urteetan ikusi dut ez dagoela laguntza hori. Egia da, kubora landatzen, kanpoan egon egitzen, Irlanda, Australian eta bat, eta beste leku batzuetan ja badaude egiten hori, eta hona ere duko da, eta gero ikusi nuen azan, egitez eskuntzen, badauela beste kondizio batzuk, eta ikusten dut errezago bat dela. Zerbitzuetan ikusten dut gaizki, eta hasierako umeak ikartzen diren hasierako hilabeteetan umea dela hor pixkate hori, zerbitzuetan izaiaren nolako bestezunik ematen, eta ikusten dira gauzak botatzea, edo despeditu, edo lanera botatu eta kontratua amaitu, eta izan ditute lagunak eta lankideak ondo zerretatu zaizkinak. Gero, beste gai bat ateratzen dena ere, lanbideen inguruan izaten da ere soldata. Azkenean, egia da, lan egiten dugula, gauza askotako, baina soldata ere garrantzitsua da. Hemen pixkat, fizikari galdetuko dioz,
prentsa irakurtzen, baina zen duela gutxi artikulu batean, egunkari batean, eta honen inguruan zegoen, ez? Eta ni irakurri nuen eta atentzia dut izan ziren, komentatzen zenuena, zehar nolako aldaketa egon zen ere, soldata aldetik, zure kasuan, zenbait erabaki hartu zenitunean, zure bizitzan, eta lanbidez aldatu zenunean, zuri galetu nahi zut, aber hori nola bizitzan zenuen, eta gero igual ikasten zaudetu nahi, ere galetu nahi zut, igual komentatzen, segundu arte hori den variable bat, kontuan daukasuena, erabakitzen duzunean zen eta. Zuk igual bizikako pizkaz. Nire kasuan adibidez, dendetan lan egiten nuenean, gutxi gora bera, gaur egun 600 euro, dira gutxi gora bera, 100.000 pesetas, ¿no?, de entonces. Eta, gaur egun triplea edo pizkaz gehiago kobratzen du. Diruarei buruz oso ondo, ordutegi buruz oso ondo zenen nik. Orain de partido lan egiten dut, edo estela, goizez, arratsaldez edo gauez. Orduan, badagozu denbora, familiarekin egoteko, zure gauzak egiteko, edo beste hainbat. Hori nire kasuan. Eta, nik oso pozik nago, vamos. Hori da, zuretzako bere garantzia izan dezake, ikasten zaudeten entzat edo orain ez, duela gutxi erabaki duzuen entzat zer ikasi, adibidez Josu, zuretzat hori soldatarena garrantzia izan zuen erabakitzen zer ikasi bat zenuen edo zuretzat horrek izan garrantzia? Ni soldatarena ikusi nuen klasea sartzerakoan, ni jarri zuen taula, tercer grado, no sé qué, ez tenkien, azken batean, zu kalkulo mental batzuk badaztazu, baina... Baina ez da izan horrela zuretzako arrazoi garrantzitsu bat, ez? Baina ikasten dut edo beste gauza. Baina ni azken batean, nekien integrazio soziala ikastean errazagoa izango nuela lana aurkitzea emakume bat. Baina osko zer errazagoa. Azken batean, diputazioak edo foru dundiak behar du gizon bat eta emakume bat zerbitzu bat egiterako. Eta 5 gizon egoten badira. Eta 17 emakume, azken batean nik probabilitate gehiago dazkan. Baina hori da buelta asko ematerakoan, ez da razion primordial hori ikasteko. Gero buelta ematerakoan, pues bien, baina hori gero ikusten da. Baina erabaki hartzerakoan gauza horiek ezin zuen. Zero kontuan izan. Eta miren, zure kasuan, hori kontuan izan zenuen edo ez da hau gustatzen zaren. Nire kasuan ez nion garrantzia eman soldatari eta ez dut komentatzen hori garrantzia ematea, nik uste dut azkenean nik adibidez lanean egon nintzen tokian soldata handia neukan adinerako eta gasturik ez izateko soldata handia neukan, baina ez nengoen pozik lanean. Orduan azkenean baloratu behar da zer lan gustatzen zaizuna eta non egongo zaren pozik eta ez irabaziko duzun den. Azkenean minimo bat irabaziko duzun den. Pizkat, Josu komentatu duenaren garila, ez berak esan du. Nire ustez, aukeratu ditudan ikasketekin eta gizonezkoa izan da, igual aukera gehiago izan ditu, emakumezkoa baino, gutxingoa izatea. Igual, hainoari galdetuko dira. Kontrakoa gertatzen da ere, edo hor ere genero bretxa bat ematen da. Emakumezkoak industriarloan errazago dauka, zure ustez, zailago, nola ikusten duzu? Nire ustez, nire esperientziagatik, zailago. Azkenean beti ikusten zaituzte, aurten dutko zarena noiz bait, ez dakizer, horregien hartuko duzula hor murrizketa, azkenean praga horiek hor daude eta ekiditzeko oraingo garatzen uste dut gutik gaudela. Nik adibidez, horren neukan ordu murrizketa, baina azkenean egiten duena zen gutxiago kobratu, orduak askotan
sartzen dituen berdinak edo gehiago. Azkenean hori paperean oso ondo gelditzen da, baina gero realitatea ez berdina da, egia esan. Horretik uste zailago daukagula. Jo, badaukagu oraindik ez. Bai. Bide bat. Nik uste bai. Gero, ez dakit galderaren bat dago, gu hemen jarri gara hitz egiten ez, esan dugu asmoa zela ere zuen galderaren bat egitea, ez dakit norbait animatzen den, edo uste dugu azken momenturako galderak egitea. Ezarete lokartu behin dut, ez? Baten bat lokartu da, ja. Bueno, hori, aukera bakazu, galderak egitea. Bueno, beste gai bat edo jarri nahi duena, bizkat komentatu, ez? Batzutan entzuten da, jendeak esaten ditu. Eske, emakumezkoak horreak dira ez da gizer egiten. Gizonezkoak horreak dira gauzak antolatzen, planifikatzen eta emakumezkoak antolatuagoa dira. Zuek hori nola ikusten duzuen, horrek zentzuri dauka, ez dauka zentzuri, zuen esperientziak bizi izan duzuen, emakume gizonezkoak izateagatik, badaukazuela kompetentzia batzuk, hobeak edo gogoak. Piskat horren inguruan zer itzi duzuen. Bueno, nik uste dut, gizaki bezala ez daukagula bereiztasunik. Gertatzen dena daukagu bereiztasun horiek izan dugun hezkuntzaretik eta edukazio matxistagatik. Eta hori pixkanaka badijoa aldatzen dut. Batzutan ipintzen zaizkionen kualitateak emakume bateri, etxian erakutzen diote izan behar ditula ardura horiek, eta gizonak ditu beste trebetasun batzuk etxien esan dietelako, gizonak hau egin behar da. Hori pixkanak aldatzen dijoa, eta nik uste dut emakume zein gizon, batzuk gara onak eta guztan diak eta nesketa oso batzuk egiteko, eta beste batzuk ez. Eta ez dut uste horre sexuetan arabera denik, bizik eta edukazio sexista eta matxista. Horretik hor dagoela izan dira. Iritzirik horren inguruan dani? Bai, ni esan horke hau zairarakin doala, batez ere. Nik ez dut uste adibidez, lankideek izan duten ni baino sentsibilitate gehiago. Sentsibilitate, zerbitzuen arloan lan egiteagatik. Konparatzen naiz ni edo nire lankideak, nire lagun ingenieroekin letrero ditzen dintutena, segurenik izango dugu sentsibilitatea gehiago. Horrekin esan nahi dut, azken finean, zu zerbait egiteko gura baduzu, gaitasun horiek garatuko dituzula. Eta hortarako berdin zu, emakume edo gizonen esateak horrek berdin izango du. Hori da izaera kontu bat eta ez genero kontu bat. Horrengo dira, pertsona sentsibleagoak, pertsona gehiagoak eskuekin, baina hori izango da bakoitzaren ezaugarrien arabera. Galdera bat zegoela, galdera bat egon da aprobetxatu dugu. Zun lasai. Mikrofono bat, baina ez da, ez duzen egin. Jarri gertu, bale? Zure esan duzu moduan, txikitatik erakutsi dizkigute neskei adibidez etxeko emakumeak izan behar garela eta gizonezkoak adibidez industrial arloan edo zuek txikitan ere jasatu, beste motako edukazioan bat izan duzu, zuri txikitatik esan dizute, beste gauza bat egin ditzakezu ez dira kotxeak erreparatzea edo ez dakila adibidez,